Eh bien, bonjour. Donc, je suis Catherine Lecomte et je dirige un lieu qui... Katin Lekontu naiz, eta duela 10 urte bestearen lekua, Nikra izeneko leku batean zuzendari naiz. Leku honen istorioa kontatu nahi dizuet. 1782an sortu zen Gazpaille familiak, politikan oso aktiboak ziren Frantzian, eta baina medikuak ere baziran. Eta hor, zuhaitzaren ondoan, ikus dezakezuenez, zenbait landare belar azten zituen, eta gero destilatu egiten zituen. Eta ondoren, bertute digestiboak zituen edabe bat sortzen zuen. Gero, Gra familiak Argeliatik etorri ziren, eta hor anisa sortzen hasi ziren. Beraz, guretzat berriz, guretzako helburuetako bat zen artea baliatzea bestearen inguruan lan egiteko. Frantzian badago estatus privilegiatu bat, eta kulturaren ekintzaren jarduna duela 30 urtetik hona asko lantzen da auzoetan. 80. hamarkadetik aurrera. Beraz, Anisgras leku hau udaletxearena, Arkueieko hiriko udaletxearena, eta hor elkarte batek dauka kudeaketa. Beste irudi batzuk ikusiko ditugu leku honi buruz. Oso interesgarri iruditzen zait kudeaketa pixka bat azaltzea. Ez gera antzoki municipal bat, ez gera ohiko leku bat. Gure lekuak kalitate handikoak dira, bi ikuskizun areto ditugu, lantegiak, sukalde bat, eta sukaldari bikain bat. Bulegoak ere baditugu, kanpoan ere baditugu eremu batzuk, eta egia esan gure aurrekontua hauskorra eta txikia da. Udala gure esku jartzen ditu hitzarmen bidez, lekua, ura eta elektrizitatea, eta hilean 5.000 euro. Gero gure kontua da soldatak, aseguruak eta horrelakoak kudeatzea. Beraz, duela 10 urtetik ona, oso garrantzitsua da oro bat aurrekontuari aurre egin ahal izatea leku hau abian mantentzeko. Garrantzitsua iruditzen zaigu baita ere leku honintzako proiektu berezi bat ezartzea. Frantzian beste lekuetan egiten denaren desberdina izango dena. Kasu hontan kontua da misio desberdin bat garatzea, eta artistekin sorkuntzari eta kulturekintzari beste modu batean heltzea. Hasiera batetik erronka partekatzea izan zen. Partekatze hori lanaren giltzarri bihurtzera. Zer esan nahi du honek zehazki? Nik aseguru konpainiekin pasatzen nuen denbora asko leku hau zabalik egon zedin, naiz gu horregonez. Ni leku hontako zuzendaria naiz, eta taldeak normalean eraikina guztean itxe egiten du, baina gure kasuan ez. Guk abokatuekin ere lan egin dugu hori lortzeko. Eguneko 24 orduetan leku hau zabalik egon dadin, naiz gu han egonez. Eskuragarri dago, beraz, partekatzeko irekita dagoen leku gisa. Hainbat proiektu mota dauzkagu, hasiera batetik, mahai baten bueltan esertzen gara, hitz egiten dugu, idazten hasten gara, gero lantegi batean egiten dugu lehenengo urratsa. Lantegi hori hasieran askotan ez da oso erosoa izaten, baina gero ikuskizun areto batetara iristen gara, oso ondo hornituta dagoen leku batera. Oso ondo egokituta dago sorkuntzarako, baina hasieran likoreak destilatzen ziren. Donc, en tout cas, la conséquence, c'est que
Horrexegatik sarritan guneak ez dira prestatuta egoten sormen artistikorako. Beste arazoetako bat da tailerretan soilik 80 pertsona sar daitezkela, beraz tailer txikiak antolatzen ditugu. Nik ez dut nire burua programatzaile gisa kontsideratzen. Nire ustez, nire lana edo zeregina da mugimendua egon dadin ahalbidetzea. Sormenari bide emateko, prozesu sortzaileari bide emateko eta gainera lotura bat izateko ikusleen, irakasleen eta artisten artean. Artisten ehuneko 70%, egoilarrak diren artisten ehuneko 70%, erabakitzen dute, bere kabuz, gugana jotzea. Guk ez diegu inolako gonbidapenik egiten. Eta horri esker ezagutzen ez ditugun artista asko ezagutu ditzakegu. Beste modu batean lan egiteko aukera zabaltza zaigu, eta artista berak izaten dituzten sare horietatik ateratzeko aukera ematen digu. Garrantzitsua delako artista guztiei ematea sarbidea, zirkuitoetara, beste espazioetara. Uste dut oso garrantzitsua dela ezagunak ez diren artistek ere aukera horiek izatea. Zein da gure lan egiteko modua? Baditugu mugak, lehen aipatu da muga finantzario hori badaukagu, baina horri buelta ematea erabaki dugu. Badugu espazio bat, badugu gune bat lana egiteko, eta baditugu gutxieneko baliabideak bizitzan aurrera egiteko. Beraz, gure arreta jarri dugu lan egiteko modu horretan, nola egin dezakegu lan elkarrekin. Askotan ez da erraza guretzat, ezakigu nola lotu artisten, kudeatzaileen arteko elkarlan hori. Guk lagundu egiten diegu, laguntza teknikoa, administratiboa ematen diegu, 10 pertsonako lantaldea dugu, eta guk ezin dugu erosi, ikuskizunetarako ezer, baina bai saiatzen garela laguntza prozesu horretan haiekin eskutik joatea saiatzen gara ahalik eta prozesu zati handienean laguntzen. Kontuan izan behar dugu, gainera artista askori zaiela gustatzen erakundeen esparru hori. Pentsatzen dutelako haien garapen profesionala haren mende geratuko litzatekela. Horrexegatik gure lan egiteko modua oso interesgarria da Frantziako sortzaile askorentzat. Gainera esan dudan bezala, bestelako proiektuei ere lekua ematen diegulako. Lehen aipatu dut guretzat oso garrantzitsua dela partekatzea. Badira hitzarmenak dituzten artistia egoilarrak, beraiek bete behar bat dute, doan bete behar dute gainera haien konpromisoarekin, eta guk truke formula erabiltzen dugu. Soilik horrek zentzua duenean, soilik horrek aukera bat eskainiko digunean eta dienean. Hau da, finantzaketarako aukera bat egongo denean. Haien lana finantzatzeko aukera bat. Guk zalantzan jarri nahi dugu Anis Grasen kulturaren kudeaketa eredua bera. Sortu nahi ditugu sortzeko uneak, ekimen honen baitan. Eta lehen esan du, sarritan artista frustratu egiten dira, baita irakasleak ere eta noski animatzaileak ere. Aspaldidanik, giroan dago zailtasun hori, zailtasunak daude topaketak antolatzeko, ez da erraza, esparru soziokultural eta pedagogikoko eragileak elkartzea. Sarritan ez dute elkar ulertzen. Artistek sarritan pentsatzen dute haien lana ez dela beharra adina, balio ez den, gauza bera gertatzen da, kudeatzaileekin, esaten diete, egozten diete artistei ez dutela aintzat izaten, tailerretan parte hartzen duten pertsonen eta horren giza dimentsio hori. Hau sarritan gertatzen da proiektu gehienetan eta eztabaida pil-pilan dago. Gure helburua da ekintza kulturalak sustatuko dituzten proiektuak garatzea eta horrentzako gero ikusleak bilatu beharrean guk egiten duguna da plataforma komun bat sortu. Eskatzen diegu artista guztiei elkarrekin sortzeko, modu berriekin esperimentatzeko eta gure helburua da transmisioarena.
Bakoitzak bere zeregina du eta bakoitzak transmititu behar du zerbait. Helburua ez da irakasle bat izatea, maixu baten aurrean egotea, eta haren aurrean ikusle batzuk edo entzule batzuk jartzea. Sarritan erabili izan da eskema hori artearen munduan, baina gure asmoa ez da hori. Gure asmoa da aktoreak, artista egoilarrak batzea, eragileak batzea, eta denek elkarrekin behatzea zer gertatzen ari den prozesu sortzaile horretan. Edonor etorri daiteke gure zentrora eta harremanetan jartzen ditugu artistak eta bisitari horiek. Ikusleen, entzuleen arteko harreman horri esker sortzen eta prestatzen dira proiektuak ere. Hemen ikus ditzakezue zenbait argazki. Argazki honetan Aurren Kafea izeneko proiektuaren argazki bat ikus dezakezue, eta proiektu hau sortu zen gure zentroa irekita dagoelako, badago esi bat, baina irekita dago, eta edonor sar daiteke nahi duenean gune honetara. Eta guretzat funtsezkoa da jende egotea gure zentro honetan. Guk gure eraikinean ezin dugu idatzi eta jarri, eraikin kulturala denik, eraikina bera babestuta dagoelako, eta jendeak sarritan horren ondorioz ezaki zer egiten dugun hemen. Horrexigatik guk esia zabalik uzten dugu, eta baten batek jakin nahi badu zertan aritzen garen barruan, sartzeko askatasun hori dute. Askotan aurrak dira gehien ausartzen direnak sartzen. Aurrak sartu ziren, artistak ikusi zituzten, eta hori lehenengo aldiz gertatu zenean, pentsatu gonen zergatik ez dugu antolatzen aurrentzako kafe bat igande arratsaldetan. Eta azkenean proiektu honetan aurrak etortzeaz gainera, belaunaldi guztietako pertsonak ere etortzen ari dira. Eta bestelako arte espresioak ezagutzeko aukerak dituzte. Aurrekin lan egiten dugu, artistekin lan egiten dugu, formatua pixka bat lotzeko eta mugatzeko 40 minututik beherako produkzioak egin behar dituzte. Sarretan zailtasunak izan dituzte artistek horretarako, baina ari dira horretan trebatzen eta denak daude oso gogobetetan. Badira antzerkira joatera bakitzen dutena, badira gugana aurkafe hauetara etortzera erabakitzen dutenak. Sarritan, aurrak beraiek, gurasoak ez daude ohituta ikuskizunak antolatzen dituzten guneetara joaten, baina egia esan behar badut beti sortzen da entzute maila eta arreta maila oso eder bat. Garrantzitsuena da, hala ere, harreman hori, sortzen den harreman hori, partekatze hori oso aberasgarria da artistentzat eta asko baloratzen dituzte partekatzeko momentu horiek. Aurren Kafean, hainbat estetikan hasten dira, batzuetan adibidez azukrezko kotoiak, tartak prestatzen ditugu, ipuin kontalariren bat konbidatzen dugu, historia kontatzeko. Hau da, hainbat elementu estetiko erabiltzen ditugu. Ohiko antzeslanetan erabiltzen direnak, baino erabiltzen diren baino elementu gehiago, sartzen ditugu elementu visual gehiago. Gure helburua delako bestelako kodeak sortzea, irekita egotea eta horrela ikusle mota zabalago bat erakartzea. Erakundeetan, erabiltzen diren moldeetan, ez delako dena irudikatzen, ez delako dena jasotzen, ordezkatzen. Beraz, guk horrexegatik bilatzen dugu modu berri bat, eta modu berri horretan sartzen da ikusleekin partekatzeko aukera hori. Gure gunea, gure zentroa irekita dago, eta askok uste dute irekita egon arren elitistak garela, artea sortzen lan egiten dugulako. Sarritan artearen sorkuntza lotzen da kontsumitzerik ez dagoen
produktu horrekin, lan horrekin. Hori da ohiko kontzeptzioetako bat. Guk azaldu nahi dugu elitismoak zerikusia duela jarrera batekin. Horrexegatik gure jarrera da zabalik egotea, irisgarritasuna bermatzea eta ulergarritasun maila bat ere bermatzea. Hau da, edonork ulertu ahal izatea proiektuak edo behintzat hori gertadin alegin bat egitea. Izan ere nik sarritan ez ditut proiektu asko ulertzen. Baina azkenean norbera da erabakitzen duena artista baten lana gustatzen zaion edo ez. Eta noski denak erratu gaitezke lan bat egiten dugunean, artista beraiek ere bai. Azken batean adierazpide berrietara zabalik egotea, proiektu berrietara zabalik egotea bermatu nahi dugu. Jendearekin lan egin nahi dugu, herrirako eta herriarentzako kultura eta hezkuntza gune bat gara. Horrexegatik, beti saiatzen gara esperientziak nahazten, topaketak nahazten. Oso garrantzitsua da guretzat besteak ezagutzea. Zeintzu dira besteak? Kasu honetan, irakasleak, erabiltzaileak izan daitezke. Beraz, elkar ezagutzari buruz hitz egiten dugunean, ez gara artisten multzo horretara mugatzen. Badago proiektu bat, Beleko izenakoa, eta proiektu hori, hasteko, proiektu horretako tailerrei ekin aurretik denbora asko pasa behar da, irakasleekin elkatu behar gara, ikasleekin eta abarrekin, eta haiek gu ezagutzeaz gainera, helburua da guk haien lana ezagutzea, ezagutzea zer egiten duten. Taldean pertsona bat dago zeregin horretara mugatzen dena, topaketa horiek antolatzen ditu, dinamizatzen ditu, eta guk lan handia egin dugu estatuko hezkuntza programa ofizialarekin, zenbait fitxa prestatzeko, eta fitxa horietan jasotzeko zein bete behar dituzten eta zein lan esparru duten irakasleek. Hori artistei ematen diegu, lehenengo tailer, lehenengo topaketa gertatu aurretik, eta horrela elkar ezagutzeko bideak errazten ditugu eta baita ere lan esparroa zen izango den errazagoa, ikustea errazagoa izango da horrela. Topaketa horiek pertsonen beharren arabera antolatzen dira eta lehenik eta behin egin nahi duguna da irakasleen behar pedagogikoak zein diren jakitea. Jakin nahi dugu, ea matematikekin lan egin nahi duten, ea horrek ikasleekin arazorik sor dezakeen, eta horren adibideren bat izan dugu, konturatu ziren, irakasleak arbelean idazten zuenean, bere formatoa etzela aplikatzen ikasleen kuadernoetara. Ezin zuten ikasle kopiatu, arbelean zegoena, beraien kuadernoak txikiegiak zirelako. Eta hori gertatzen zen aurrekin, baina baita ere pertsona helduagoekin ere. Zailtasunak zeuden, lerrotik lerrora igarotzeko eta arazori konpontzeko koreografa batekin lan egitea erabaki genuen. Ikasleek eskatu ziguten laguntza. Lehen guk joan berri izaten genuen ikastetxeetara, baina orain beraiek etortzen dira gukana. Proiektu hau doakoa da, ikastetxei eskaintzen diegu, lehen esan dugun bezala ez dugu diru askorik, finantzaketa handirik ez dugu. Eta noski dirua behar dugu eta ongi datorkigu, baina gure helburua ez da zerbitzu eskaintza bat egitea, baizik eta partekatzeko aukerak ematea. Eta horrek ere ekiditen du arrisku bat, ez funtzionatzearen arriskua. Saiatzen gara eta funtzionatzen ez badu, ez da ezer gertatzen. Guk doako zerbitzuak eskaintzen ditugu, doako proiektuak eskaintzen ditugu, ez garelako aditu bezala saltzen. Proiektua doakoak izan arren, zenbait fundaziok laguntza eskaini diguten, noski guk dirua behar dugu, esan dugun bezala.
Irakasleek lanaldia amaitu ostean, denbora eskaintzen dietelako gure proiektuei eta noski soldata bat jasotzea edo extra bat jasotzea merezi dute. Bideo bat erakutsi nahi dizuet, ezakit ongi funtzionatuko duen, baina ekarri du liburu bat ere, Leku demo izenekoa, eta asko gustatzen zait erabiltzen dituen hitzengatik. Editore grafiko batekin lanean aritu ginen, proiektuetako batean, bera gure zentroara etortzen zen, eta argitalpen bat prestatu genuen gure proiektuaren berri eman ahal izateko. Donc voilà, bon, ça, ça va vous montrer une action, un module dit La Belle École qui s'est fabriqué. Hau La Belle Écoleko modulo bat da. Ipuin kontalari eta lehen hezkuntzako irakasle batek elkarrekin pasatu zuten liburu bat da. Ikusi zuten ikasle batzuk zailtasunak zituztela letrak idazteko orduan eta prestatu zuten ipuin bat hitzak baliatuta, hitzekiko atsegina baliatuta eta diseinatzaile grafiko batek proiektuan ere parte hartu zuen eta irudien bitartez lortu zuten proiektua biribiltzea. Ikaslei eta gurasoei eman zieten liburuxka hau eta bertan azaltzen dira proiektuak. Irakasleek ere eskatu ziguten nolabaiteko euskarri bat prestatzeko beraie beste irakasleekin partekatu ahal izan zizaten. Gure helburua da gure esperientziak partekatu ahal izatea eta baliagarriak izatea beste inguruetarako ere. Gure formula ez delako formula bakarra, gure formula sistema bera da. Lan egiteko sistema. Aurren kafean, duela 10 urte, hasi ginen inguruko beste udalerriekin ere horrelako proiektuetan lan egiten, eta badakigu baimen askatu gabe ere beste zenbait herritan ari direla aurren kafeak prestatzen. Beraz, guk ikusi dugu proiektuak sortu egiten direla, bere kabuz, partekatzen direnean berriz asmatu egiten direla, eta berriz asmatze horretan egokitu egiten direla zentro bakoitzaren ezaugarrietara. La Belle École guretzat oso proiektu garrantzitsua izan da, eta gaur egun ebaluatzen ari gara proiektua. Estatu mailako hezkuntzatik ere gugana jo dute, tailerrak antolatzeko, La Belle École partekatua izeneko proiektuak garatzen ditugu ere, proiektu txikiak dira, dastaketa moduko bat dira. Eta lehen esan dudan bezala gure zentroa zabalik dago eta hezkuntza ikuskariak ere etorri ziren gugana informazioa nahi zutelako eta proposatu ziguten ebaluazio egitea, gure proiektuaren ebaluazio hori egitea emaitza batzuk lortzeko. Oraindik ez dugu amaitu prozesu hori, baina artistek, irakasleek parte hartu dute ebaluazio prozesu horretan. La Belle École proiektuaz gain, ditugu beste proiektu batzuk belaunaldien arteko lotura bilatzen dutenak. Adinekoak, haurrak, elkarren artean harremanak izan ditzaten, saiatzen gara proiektu hauen bitartez. Adinekoek normalean diru laguntzak jasotzen dituzte, baituzte ere bestelako laguntzak. Baina ikusten dugu diru laguntzaz gainera eta horrelako babesa jasotzez gainera garrantzitsua dela belaunaldien arteko harreman hori bultzatzea.
Guk gure proiekturen batetarako finantzaketa eskatzen dugunean, gure helburua da gure plataformak ahalik eta irekienak izatea, da horretarako baliabideak eduki ahal izatea. Era guztietako proiektuak egin ditugu adinekoekin eta horrekin lotuta olerkiak irakurtzen genituen, zenbait olerki emanaldi antolatzen genituen adinekoen egoitzatan, eta beti saiatu izan gara barneratzen eta kontuan hartzen adintarte guztiak. Kontuan izan behar da, proiektuak garatu aurretik prestakuntza lan handia egin behar dela, materiala prestatu egin behar dela. Baina gu saiatzen gara prestaketa prozesu hori ahalik eta azkarren egiten. Hau da, proiektua gertatzen denean, bizirik dagoenean, orduan egiten dugu prestaketa lan hori. Aintzat hartuz artistak beraiek eta adinekoak beraiek. Horren adibide da irakurketa taula izeneko proiektua. Eta proiektu honetan egiten duguna da idazleren bat hartzea, adibidez sukaldaritzari buruz hitz egiten duen edo idazten duen idazle bat jartzen dugun mahai inguru batean, berak hitz egiten digu 3 orduz, tailertxo bat antolatzen da, 3 ordutan hitz egiten du, irakasten digu rezetaren bat egiten. Eta bilatzen dugu azken batean nahaste hori, partekatze hori sustatzea hainbat alderdietatik. Hainbat idazle ospetsuk parte hartu dute gure proiektuetan, jendeak errepikatu egiten du. Eta horrek ere gainera ahalbidetzen du liburuak irakurtzea sarritan, erabiltzaile asko gugana etortzen dira, ez du liburu hau gustatu zitzaidan non eskora dezaket. Eta guk esaten diegu liburutegian ote dagoen edo liburudendara joan behar diren liburu hori eskuratzeko. Herri askotan gertatzen dira horrelako proiektuak gero eta gehiago, eta honek ahalbidetzen du mugikortasun handiagoa egotea lurraldeen artean, gizakiaren joera da sarritan gurea den hori babestea, eta guk besteekin lan egin nahi dugu. Lortu nahi dugu gure inguruko adituekin, artistekin, pertsonekin lan egitea. Gure helburua da ez gure horretan geratzea, gure hori babestea, baizik eta ateak zabaltzea, kanpora joateko adore hori izatea. Ordezkari politikoekin ere lan egiten dugu, gugana etortzen dira, berai saiatzen dira ere haien esperimentuak egiten, batez ere biztanlekiko harremanaren esparru horretan. Guk harreman nahiko berezia dugu gugana etortzen direnekin. Gure zentrora lehenengoz etortzen direnekin. Zer gehiago esan dezaket gure proiektuei buruz? Antzerki fabrika izena du gure azken proiektuak. Proiektu honen baitan, arte konpainiak gonbidatu egiten ditugu, elkarlana sustatzeko, 10 urteko epean, 5 errealizadore koreografo afrikarrek, karibekoek idatzi digute, eskatuz gure proiektuan parte hartzea. Eta haien proposamenak egiten dituzte, badugu adibidez musikarako, antzerkirako, dantza garaikiderako gune bat,
badugu, eta galdera asko sortzen dizkigute, bidaltzen dizkiguten eskariek sarritan aintzat hartu ez genituen formatuak proposatzen dituztelako, idazkiak, ikastetxeekin lan egitea, elkartekin lan egitea. Eta gure proiektuaren baitan sartzen dira ere ordaindu behar diren eta beste zentroetan egiten diren antzerki tailerrak. Kontuan izan behar dugu, beharrezkoa dela finantzaketa bat eta ordainketa bat egitea, azken batean tailer hori ematen ari den pertsonak denbora eta lana eskaintzen diolako, eta baten batek zailtasunak baldin baditu, tailerrak ordaintzeko uste dut erakundeetatik nolabait lagundu beharko litzaiekela, posible delako laguntzak eskaintzea antzerkia egin nahi dutenek doan egiteko aukera izan dezaten, batez ere gaztei buruz ari bagara, ez da, 10 eta 20 urte bitarteko gaztei buruz. Biztanle asko etortzen dira gugana, badira eguerdiko 12 arratsateko 6 gugana etortzen direnak, tailerren batean parte hartzeko, proiektu honen baitan, eta sarritan hori da antzerkiarekin duten lehenengo harremana. Artista askok esaten digute tailerrak eta gero, ikusten dutela nola askotan proiektu honen baitan ez dago inolako bermeri, badira tailerrara joaten direnak, aktore izan nahi dutelako, baina gero testu bat irakurri nahi ez dutenak. Guk batzuetan gomendatzen diegu parte hartzaileei, adibidez, ikusi Macbeth 3 orduko antzezlan hori. Eta, hori egin dezakete, baina guk pilatu behar ditugu bestelako akuiluak ere. Ohikoak ez diren akuiluak saiatu behar gara adosten gazteekin zer egingo duten, zer egin dezaketen. Beraiek, gazteek, pertsona famatuak ikus ditzaketen lekuetara joan nahi dute, haien idoloak direlako. Eta guk noski ez ditugu horrelako izarrak ekarriko, baina bai, beste artistak baditugu. Badakigu, arazo asko egon daitezkeela horrelako proiektuak garatzeko orduan, badakigu, hala ere, artistei horrelako lanak asko gustatzen zaizkiela. Naiz eta zailtasunak ekarri horrelako tailerrek eta proiektuek badira dinamika oso erabilgarriak. Gora beherak egon arren oso proiektu aberasgarriak dira. Adibidez, egontzen neska baten kasu bat, esantzun nahi banijoa, 3 hilabetez parte hartu eta gero, esantzun banijoa eta bere testu propioa sortu zuen, bere obra propioa ekarri zuen. Eta antzezlan bat idatzi zuen, berak egin nahi zuen antzeslana. Eta testuari zuzenketa batzuk egin genizkion, baina hori oso ondo dago, handigra horrela ikusten badute gazteek, primeran. Gazteek bertara joan nahi badute, eta elkarrekin lan egin nahi badute, hori primeran dago. Zaki zen denbora geratzen zaidan, ez dut gehiegi luzatu nahi. Badu denbora orainik? J'ai trop de temps. Non. On peut remettre les diapos. Ah si, la diapositive. Peut-être. On remet la diapositive. Parce que sinon il y a le programme aussi. Mais voilà. Non, je pourrais finir en disant qu'avec les artistes aussi, il y a un gros travail qu'on fait. Amaitzeko, esan nahi dut lan handia egiten ari garela, artistekin edapenaz haratago joateko. Beraientzat noski garrantzitsua da, haien lanak ezagutzera matea, baina haratago joan nahi dugu.
Batzuren iritziz, kultura transmisioa bera garrantzitsua da, baina ez dira kapazak beraien prozesuan sartzeko, ez dakite nola gauzatu hori. Batzuk ez dute sortzeko denbora galdu nahi, besteekin partekatzen, baina egia da sarritan umeak aurrak etortzen direla, zarata egoten dela, baina egia da ere isiltasun uneak badaudela eta hemen lanean aritzen direnek beraien tarteak dituztela isiltasunerako eta hien prozesu sortzailea errespetatu egiten da. Sasoi batean, hainbat aldaketa eta egokitzapen izan genituen, berogailuak egoteko, argia jartzeko, eta zentroa egokitu genuen une horretan, patioa oso isila bilakatu zen, batean. Pour se réouvrir, on a senti que ça a fait mal aussi. Baina hori sentitu genuen ez zegoela guztiz ondo. Bazen jendea oso maiz etortzen zena eta artisteak ikustera etortzen zirena. Beraz, kontua da gauzak egiten uztea. Hori lekuaren zuzendaritzatik saiatzen gera horri eustea, ahalik eta gehien. Ze lan eremu hoietan askotan bilatzen dugu pixkat nolabait babestea. Bakoitzak bere dinamika berezia dauka denborarekiko eta orduan hor arauak daude. Baina guk erabaki dugu arau horiek ez jartzea, horren kontra ez babestea. Beraz, beste sistema bat bilatzea. Bai, errespetua eta ongizatea bai, borondate ona bai, baina Frantzian badago kuestionamendu hori, ez da? Gure lekuan loturak sortu nahi ditugu, gauzak harremanetan jarri, eta hor garrantzi berezia ematen diogu harreman lan horri. Lekua horretara bideratzen dugu, lotura horretara. Ze askotan ez da sortzen behar besteko lotura hori. Gu islatzen gaituen gauza bat hori da, ez da? Ez gara gelditzen, aurrera egiten dugu. Egonkortasunaren kontua, lekuari lotuta, ez da bilatzen dugun zerbait. Egonkortasunik ez dugu bilatzen, guk mugimendua bilatzen dugu. Eta nik badakit artistak denboraren joanean, lortzen dutenean benetan elkarrekin lan egitean asko onesten dutela dinamika hori. Zenbait talde artistikorekin ez dugu lortzen sakoneko lan batera iristea, baina ez da ezer gertatzen. Badaude beste kontuak. Guretzat kontua ez da jende ezaguna, famatua ekartzea. Guk hasi berriekin egiten dugu lan batez ere. Ze hurbiltasuneko kultur leku bat da, Anis Gras. Ia taldeek, elkarteek proposatzen diguten ia guztia onartzen dugu eta euren ibilbidean laguntzen diegu. Eta horrek esan nahi du gauzak nahastu egiten direla. Badaukagu subentziopean lan egiten ari diren antzerki aktoreak, besteak pribatuak.
batzuetan zailtasunak ere sortzen dira, ze batzuetan jendea ez du ondo hartzen elkar. Eta elkarri kritika ezkorrak egiten dizkiote, adibidez. Bestearen lana ez dutelako begionez ikusten. Baina badago nolabaiteko obligazio bat bestea zer egiten ari den ikustera joatearena. Deskubritzeko espiritu horrekin. Eta artisten artean truke hori egiteko. Hori ez da aurrez ezarritako zerbait. Hori da. Bueno, mila esker, Katerin. Ez dakit, galderan txanda da, orduan, mesedez, eskuak altxatu eta mikrofonoa pasatuko dizuegu. Nor nahi du aurrena izan? Bai, se me oye bien. Galdera euskeraz, erderaz, nahi dugu bezala, bale. Bueno, eskerrik asko kontatu diguzunagatik, oso interesgarria iruditu zait, batez ere hori harremanetan zentratzearen ideia. Ez dut ikuste. Bueno, galdetuko nizuke, imaginatzen dut guzti hau garatzeko lantaldea eukiko duzuela, igual galdetuko dizudana oso praktikoa da. Bueno, igual sakontzea apur bat nola sortzen den mediazio ekipoa, ze perfil dauden, aipatu duzu pertsona batek bazeukala eskolak ezagutzeko ardura, orduan pixka sakontzea bakoitzaren lanak, zenbat pertsona dauden, guzti hori. Eskerrik asko. Alors, oui, mais ça, j'ai oublié d'en parler parce que... Aztu egin zait horretaz hitz egitea, bai, nik uste dut hori proiektuaren bereizgarri ere badela. 10 gara? Taldekideak ez dira ezinbestean profesionalak, egiten duten lan horren profesionalak. Mediazioari dagokionez, bada Frantzian unibertsitate prestakuntza bat, baina bada era berean mediazioan dabilen jendea, baina profesional izan gabe. Eta oso modu desberdinean lan egiteko moduak garatu dituzte. Eta ez dira sortu ikasketa batetik, baizik eta euren jaurdunetik sortu diren sentsazio batzuetatik. Batzuk profesionalak dira, bai, eta erdiak bertara iritsi eta kontratatu egin ditugu, gauza jakin bat egiteko gogoa zeukatenak, naiz diploma edo formazio berezirik izan ez lan horretarako. Bada harreman publikoen arduradun bat, eta unibertsitate ikasketak ditu, hasiera batean, lanean hasi zanean, pixka bat desestabilizatu egin zen, ikuspegi honengatik, baina denborarekin sentitu zuen beste modu batean iritsiko etzen leku batzuetara iristea lortu zuela jardun honi esker. Lehen aipatu ditut elkarlanerako protokoloiaren kontua. Guk prestakuntza zentroekin, unibertsitateekin ere kolaborazioan aritzen gara, askotan hitz egiten dut gure proiektuaz, eta hango gazteak ere izaten ditugu geure artean praktikaldietan. Halako batean, erotasunari buruzko proiektu bat abiarazi genuen, eskizofrenikoak gonbidatu genituen lehen eskutik ezagutzeko bizipen hori, edo nahasmendu hori.
Hola, buenos días. Yo quería saber... Egunon, nik zera nahi nuke jakin zehazki. Ze erantzun eman duen hezkuntza alorrak truke prozesu hau abiatu ondotik irakasleek eta bestelako eragileek. Zehazkiago, ze erantzun izan duzue eskola agintarien aldetik. C'est-à-dire que Ez dakit ondo ulertu dudan. Alegia Frantziako hezkuntza alorrak nola erreakzionatu duen? Bai, zehazki hori, bai. Ba, ondo, batez ere ondo. Bueno, esperientzia hau jarraitzen ari dira. Maiatzako 21 600 pertsona hartuko ditugu. Ze eskola lantegietako, arte eskoletako lantegien jaia gure Anis Gras gure eraikinetan egitea erabaki dute. Eta Frantziako hezkuntzan alor horretan lan egiten duen taldeak, akademia horretako taldeak, oso jarraitzaile onak ditugu. Baina ingurune bakoitzak bere erreakzioa dauka jakina. Ze kontua da guk egiten duguna ez da bereziki egokitzen erraza. Gure bitartekariak ordezkatu egin genuen amatasun kontuengatik eta berriak beste lan egiteko molde batzuk ekarri zituen. Baina bapatean gauza batzuek dagoeneko ez dute funtzionatzen, pertsona aldatu dugulako. Ze badaukagu egitasmo bat, baina jakinak bakoitzak baditu bere manerak, bere ikuspegiak, eta bapatean aldatu egiten dira transmisioaren moldeak eta horrelakoak. Guk ez dugu hau bilatzen adibide bihurtzea. Ez da gure helburua. Para terminar de completar, también me interesa... Baita ere, jakin nahi nuke erantzun positibo hori urrunago ere irits daitekeen. Egungo imperatibo historikoak konpontdu ez dute esango, baina hoietan ere bitartekari izatera iritsiote zintezketen. Alegia, egungo positibismo hori behar bada tresnatzat daukazue, behar bada? Oui, je crois que le mot là que j'ai pas trop utilisé, qui est important, c'est le mot outil, en effet. Parce que c'est vrai qu'à Anigra, nous, on se voit plutôt comme un lieu de création d'outils. Bueno, Anis Gras tresna sortzeko leku bat da. Hala ikusten dute irakasleek ere, eta nola jarraitu programa baten mugak, pixka bat urrundu ahal izateko, baina hori nik hezkuntza funtzionarioen mundua nik hori ez dut ezagutzen. Baina irakasleak oso bidaide finak ditugu eta tresna hoien garapenean lan handia egiten dute. Eta lantegien jai horren harrera oso kontu simbolikoa da. Han egongo da errektorea, eta guretzat hori
aintzatespen bat da, aitorpen bat, guk egiten dugun lanaren aitorpen bat. Beraz, hor daude tresnak, bai, baina baita tresnak erabiltzeko moduak, baina noski guk hezkuntzaren sakontasunera ez gera helduko. Nolaien ere, artisten aldetik ere badago eragin handi bat. Eurek Anis Grasetik kanpo ere lantegiak egiten dituzte eta euren lana modu sistematikoan, euren denbora modu sistematikoan egiten dute eta baita egungo arte garaikidearen mundura irekitzen dira. Hola, buenos días. A mí me gustaría saber cuál es vuestro presupuesto anual. Urtean ze aurrekontu daukazuen jakin nahi nuke eta ze finantziazio iturri dauzkazuen udalak hilean ematen dizkizuen 5.000 euro horietaz gaindi. Alegia, zuen finantziazio osoa zenbatekoa den eta nola lortzen duzuen? Alors oui, aujourd'hui, donc, quand on a ouvert la ville donnait 60 000 euros par an. Donc maintenant, on est passé avec l'agglomération de communes. Bai, 5.000 euro dauzkagu urtean. Irurehun eta 50.000 euro guztira. Hori da gure aurrekontu osoa. Baina taldean 10 gera eta bai, ez zaila da. Lekua oso handia da eta mantenua ere garestia. Teknikari ugari ditugu. Baina Ile-de-France eremuarekin, eskualdearekin lan egiten dugu. Eta kultura ministeritzak pixka bat laguntzen gaitu. Oso presente egon dira lekuetan, jarraipen estu bat egin digute. Baina finantzazioari dagokionez ez digute asko laguntzen, baina France Fundazioak bai laguntzen digute. Urtean 15 eta 40.000 euro artean ematen digute. Eta hain zuzen ere hori baliatzen dugu gure mediazio lan hori gauzatzeko. Horiek bazkide edo laguntzaile fidelak dira, baditugu beste batzuk aldizkakoak, banketxe edo bankuak eta antzekoak, publikoak zin pribatuak. Guk ez dugu ezkontzarik eta horrelakorik hartzen. Filme bat grabatzeko bai alokatu genuen. Eta zinema proiektuak hartzea onartu genuen. Fanny Arnaden Le Bonjour hartu genuen. Hirugarren adineko gaia lantzen zelako, 60 urtetik goragoko pertsonen lana hartzen zuelako. Eta guk parte hartu genuen castingean egitean eta hiriko jubilatuek parte hartu zuten eta gure sukaldariak ere hornitu zituen otorduak eta horrek ekonomiaren aldetik lagundu zigun baita ere. Rodaje horiek hartu genituenean, beste bizi modu bat hartu zuen lekuak. Aldi berean, bagenituen artistak lanean, eta zuzendaria eta beste aktoreak antzebiltzan, lekuetan barna. Aldi berean, babesle eta
iraultzaile izan zen kontua. Mugimenduaz hitz egiten dut, zen niretzat oso kontu garrantzitsua da. Leku irekia da, baina aldi berean segurtasuna ematen du. Baina, gertakizunak ere izan ditugu. Baina, poliki-poliki jendearekin, lurraldearekin, gazteekin lanean jardun dugu. Eta denbora baliatzen jakin dugu. Eta ekonomiaren hauskortasun hori ez dugu handicap izan. Lan egiteko beste moduak bilatzera bultzatu gaitu. 300.000 inguruko aurrekontua daukagula esan dizuet, baina soldata asko ordaindu behar ditugu, funtzionamenduak ere kostu handiak ditu. Baina beste horren beharrera itzuliko naiz. Zailtasunei esker, hainbat proiektu zoragarri gauzatzeko gai izan gara. Beste galderarik, mendik. Bestelanik bi galdera laburra ingo ditut. A ver. Catherine. Una, ¿qué rol juegan los padres y las madres de los niños y las niñas de los centros escolares, si es que participan de alguna manera? Esa es una, y la siguiente no me ha quedado muy claro, dentro de la Belle École, de la plataforma, por entender qué duración tienen estos proyectos o desde que se juntan por primera vez. Zenbat irauten dute proiektu hauek irakaslea, artistak, pedagogoak eta horrelakoak biltzen direnean elkarrekin, zenbat proiektu sortzen dituzue urtean zehar eta zenbat irauten dute? Alors, pour les projets de la Belle École, en fait, ça peut prendre le projet le La Belle École proiektuari dagokionez, proiektu laburrena 3 hilabetekoa izan zen. Eta gutxienez 3 lantegi egin behar dira, ordu terdikoak, ikasleekin, umeekin. Hori da txikiena, lantegi txikiena. Handiena 12-20 saiokoak izaten dira. 3 horren printzipioa zergatik ezarri dugu. Proiektu bat abiarazten dugunean eskola zuzendariak eta irakasleak esaten zuten ezin dugu denbora gehiagik kendu bestelako ezagutzei edo ikaskuntzari. Baina artistak behar du bere denbora gutxieneko bat eskola batean parte hartzeko. Ez dago arazorik beraz, ordu terdiko 3 saio egiteko pedagogiaren aldetik. Baina konturatu ginen, gero denborarekin 3 hori bizkat luzatu egiten zela. Eta eskola aginteriekin batera, 3 horiek 6ra pasatu genituen, edo 9 edo 12 saio da orain ohikoena. Bizkat luzeagoak gainera, 2 ordukoak, 2 ordu terdikoak. Frantses irakasle batek eskatu zuen euren ikasleek Anis Graseko programazio jarraitzea eta lan kritiko bat, kritika lan bat egitea gero. Irakasleek normalean gehitu egiten dute eta gero aurreko prestaketa lana eta ondorengo balorazio lana ere erantsi behartzaio horri. Beste problematika batzuk ere badaude gurasoekin adibidez. Lantegiak antolatzen ditugunean eta gurasoak etortzen direnean batzuetan ezinbestekoa da gurasoek lagunduta etortzea. Eta hor, noski gurasoekin beste modu batean lan egin behar dugu, ze ez dira zain egongo, eurek ere parte hartzen dute.
Lehen esan dudan bezala, helburuak ikasgelatik ateratzea zen, pixka bat ze. Horrela, gurasoei ere lan bat eskatzen genien, eta interesgarria da baita ere hiriaren politikarekin lotzea hori. Gurasoek euren hainbat bileretan parte hartzen dute eta gero hori lotzen da baita ere gure lanarekin, badagor irekiera une bat, hor gurasoak etortzea da helburu. Eta beraz, hori ere lantzen dugu gurasoen presentzia gure lantegietan. Bazen eskola bat arazoak zituena, adibidez, eta adibidez eskolaren jaiarekin lotuta. Eta gure hiriko auzo batean jai hori landu genuen gurasoekin baita ere, eta bestalde ostiraletan euren umeak etortzen direnean zer egiten duten ikustera ere gonbidatzen ditugu, baina gu euren auzora ere joaten gara, euren eskolara, haiekin elkartzera. Bueno, oain ondoritzen bazaizue, etenalditxo bat egingo dugu, kafetxo bat hartzeko, ordu laurden bat, 20 minutu, eta abixatuko izuet bueltan etortzeko Ana Eulateren aurkezpena entzutera. Eskerrik asko.